Horako baten kopiatu ninduten Bartzelonako Unibertsitate Autonomora itzaldi bat ematea. Eta pasillotan topatu nuen ikasle bat, zifonagoko bandeja batekin, zintzilik alepotik, azenario pastelak saltzen. Eta zan nion, azenario zer dela eta izan saltzen da saltzen. Bueno, egunkariako diroa bialtzeko. Uste, irudi horreko salda direz, tendula ze gertatu zen unkari txiraren ondoren, ez? Bartzelonako Unibertsitateko ikasle bat aizen azenario pastela saltzen, ez du nasko irabaziko pastel bakoitzakein, baina gutxienez bere aportazio intzuen horrekin, ez? Bueno, arratsalde hon, irekin batera dute Jose Mari Saurz, Arantxa Ilaura eta enekoitze ez naula, Arantxa eta enekoitze eukareko kazetariak eta berriako kazetariak, biak alabik kazetari eta lankide bikainak, eta Jose Mari Saurz, beste egunkariako administratzeko kontseiluko kidea izan zen txizutenean eta bigarren auzialdian edo atxilotu zutena. Saiatu ziren gutxikitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta euskarazko egunkari gabe uzten, saiatu ziren gure gainean akusazio larriak, bueno, inzituzten, saiatu ez inzituzten oso garria botatzen, saiatu ziren gure kazetariak, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera zauriak miazkazera, baina gure lankideak zuten hori din, zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Ni parketik eraman nindutenean, izan nintzen azkena egunkariako egoitzatik atatzen, giltzerrapoan ere aurrean jarri zuten, lankide bat jarri zuen. Eta ordu gururako edo ordu mitxea izin ja batzar bat egiten gure lankideak, bere buruari ginduta egun horretan euskarak eta Euskal Herriak bere euskarazko egunkari bat izango. Egun horretan bertan, izan dik ez dakiz egotu eta. Eta alaxe izan zen, egunero egunkaria aterazuten, eta egunkariaren ondoren etorri zen berri. Bueno, egunkariako operazioak eta gero berriarekin gertatutakoak erakusten du herri honen herrientan daun indarra, daun ekimena, daun sasoia, daun gogu esateko gu herri bat gara, dauko gure kultura, dauko gure hizkuntza, inork ez dugu eginduko guk euskarazko egunkari bat eukiko duen ez dugu eukiko, hori bakarrik irakurlek, eroslek, erakizakete, eta gure lankideen, kemenaren eta herritarren laguntzaren uztardura horrek ekarri zuen berria. Egunkari baino euskaldun egunkari hobea. Oso ona zen, euskaldun hobea, salmenta handiagoekin, orrialde gehiagoekin, langile kopuru handiagoekin, ekonomia handiago batekin, publizitate gehiagoekin, beraz kontrako eztarritik atatzen kolpea Auzitegi Nazionalari eta bereziki Auzitegi Nazionalean agintzen zuen Guardia Zibilari eta berez inteligentzia zerbitzuen. Beraz, eskerrik asko duela goi urte eta geroztik eta horretik eman diguzen babesa eta laguntzangatik. Gure kemena hankamoz gelditu gelitzak ez zuen babesarik izan ez bagenu. Era askotako babesa jaso nuen, kolektibo, sektore, norbanako, antolatuta, antula gabeko. Eta guretzat, netzako oso pozgarria da, jendeari izatea, Tolosanea atatzen dira kantujirako, eta kantujirako izatea. Baina zuen kantujira sortu zela, euskaldunen egunkariaren ondoren eta ondorioz euskaltzale talde batek erakizu guazen alde zarrera kantatzea eta askotan kontatu eta ze kantu jira alde biltzen eta asko gizakite kantu jira hola sortu zen. Beraz, eskarrik asko, segi gure herriko kaleak zuen kantuekin alaitzen, nabarmena da azkeneko gui urte hauetan desente hobetu zuela kantatzeko maila eta beste tono operistiko bat hartu zuela jakartu. Beraz, animo eta segi bizko, aurrera.